Hamabosgarren mendetik hona, irina egiten da Senpereko plazako errotan. Arto gorria eaiten da oraino. Etzanik dauden bi errotek dute mekanismoa eramaten. Amespetu errekaren indarrez. Oartu naiz, ze lotura baginuen familian, belaunaldiz, benaldi izanez errotazain eta herriari ere ze lotura bazuen, eta gauzainitz badira azkenik kondatzeko errota horrekin, eta familiako zerbait izanez ematen du indar bat. Izan ere, Etxeberritarrak 1730 bederen errotazainak dira. Historia untan, emazteak parte handia izan dute beti. Nahi baduzu segitu dugu guk, zenta hasi dira matxizan, tatilulu, jadanik oiek, denek behar ginuen etorri, eta pixkanaka, guk hartu ditugu talua, bizkotxak, eta konten gira, zenta zinez familia oso hor da, aitor maite ditu taluak egin, eta txomin maite du ere bisita egitea. Nahi nuke hemen segitu taloak egiten, ez bakrik bi egunez urtean, baina urte osoan eta egunero plazer handi bat izango liteke horren idekitzea hemen gure justuki familiaren historia pixka bat segitzeko. Errota eta herri ondare egunaren karietarat, plazako errotaren historia kontatzen ahal izan dizuegu.